Kaixo, zuzen ukitzaileari buruzko ariketak egingo ditut bideo honetan, bi ariketa izango dira, zuek ondo ulertzeko eta lan egin ahal izateko, bale? Benga, lehenengo ariketa da kalkulatu f de x funtzioaren zuzen ukitzaileak bi isa plus i berdin 0 zuzenaren paraleloak badira. Bueno, ikusi behar duzue hemen pluralean hitz egiten duela, bale? Ukitzaileak eskatzen dizkidate. Orduan, bi egongo dira edo gehiago, bale? Orduan, lehenengo ariketetan guk ukitzaile bat kalkulatu dugu, baina orain, dirudienez bat baino gehiago egongo da, bale? Bien, nik kalkulatu behar ditudan zuzen ukitzaileak zuzen honekiko paraleloak dira, eta zuzen honen malda menos bi da. Orduan gogoratu, malda ateratzeko jarri behar duzuela zuzena esplizituan, bale? Orduan i egon behar da bakarrik eskerrean, eta orduan isaren ondoan dagoen zenbakia izango da zuzenaren malda. Orduan, nire ukitzaileek badaukate malda menos bi, paraleloak direlako. Badakizue bi zuzen paraleloak badira, malda berbera daukatela, bale? Orduan, funtzioaren deribatua x sub 0 puntuan izan behar da malda. Orduan, nik egingo dut deribatua eta malda berdindu egingo dut. Bale, zein da funtzioaren deribatua? Kontuz, zatikia da. Orduan, b-ekoa berbi, goikoa deribatuta, b-ekoa deribatu barik, minus b-ekoa deribatuta, bider goikoa deribatu barik. Ordenean, biderkatuko dut, x menos bat berbi, bi isa desagertzen da, orduan badaukat menos bi, zati x minus bat berbi. Bale, hau da deribatua, eta deribatua izan behar da berdin malda. Orduan, menos bi zati x minus bat berbi izan behar da menos bi. Biderkatzen dut gurutzean. Orduan, menos bi bider isa minus bat berbi izan behar da menos bi. Bale, hau pasatzen dut beste aldera zatitzen. Orduan, isa minus bat berbi izan behar da minus bi zati minus bi. Hau da, isa minus bat berbi izan behar da bat. Bale. Lusatuko dut, x karratu plus bat menos 2x izan behar da bat. Hauek desagertzen dira eta x karratu menos 2x izan behar da 0. Isa ateratzen dut kanpora eta hemendik ateratzen dut ebazpen bat dela 0 eta bestea 2 dela. Orduan, nire x sub 0 puntuak dira 0 eta 2. Orduan badaude bi zuzen ukitzailea. Bata egongo da 0 puntuan eta bestea 2 puntuan. Orduan falta zait i sub 0 kalkulatzea puntu bakoitzarekin. Orduan, x sub 0 0 bada, ordezkatzen dut funtzioan 0 puntua. Eta izango dut 2 bider 0, zati 0 minus bat. Hau da 0 zati minus bat, 0, eta hau da i sub 0. Honekin, formula, i menos i sub 0, berdin malda, bider x menos x sub 0. Orduan, i izango da menos bi x, eta hau da lehen ukitzailearen ekuazioa. Bale? Bigarren ekuazioa lortzeko, atera behar dut i sub 0, x sub 0, bi denean. Orduan, ordezkatzen dut funtzioan, bi bider bi, zati bi minus bat. Hau da, lau zati bat, lau, eta hau da, i sub 0. Orduan, formula izango da, i menos i sub 0, berdin malda bider x menos x sub 0. Vale. Hau da, malda puntuaren ekuazioa, eta biderkatzen baduzue, lortuko duzue esplizitua eta orokorra. Vale. Esplizituan jartzen badut, hau da menos 2x plus 8. Eta orokorrean jartzen badut, izango dut 2x plus i minus 8 berdin 0.
Vale? Orduan, badaude bi zuzen ukitzaile. Hori gertatu alzaizue ariketa askotan, vale? Venga, bigarren ariketa. Kalkulatu f de x funtzioaren zuzen ukitzaileak o x ardatzarekiko paraleloak badira. Vale? Hemen txarto idatzi dut. Hau da OX, jarri dut OK, ez OX, vale? OX ardatzarekiko paraleloak badira. Vale. Orduan, nik kalkulatu behar ditudan zuzen ukitzaileak X ardatzarekiko paraleloak dira. Vale? Hau da, X ardatza, vale? Badakizue, eta nik kalkulatu behar dituden ukitzaileak paraleloak dira. Orduan, zein da paraleloaren edo OX ardatzaren malda? Pues malda da 0. Malda da 0, zuzen horiek horizontalak direlako. Vale? Orduan badakizue, zuzen horizontal batek malda 0 daukala. Vale? Berriro pluralean hitz egiten du, orduan segurazki egongo da ukitzaile bat baino gehiago. Vale? Bien, kontuz funtzio honekin. Esponentziala da eta biderketa agertzen da, orduan biderketa moduan deribatu behar dut. Vale? Orduan deribatua izango da malda, eta kasu honetan malda da 0. Vale? Deribatua izango da, lehenengoa deribatuta, bider, bigarrena deribatu barik, plus bigarrena deribatuta, bider lehenengoa deribatu barik. Badakizue, ala x errepikatzen dela, orduan beti ateratzen duzue kanpora. Orduan hau da, ala x bider 2x plus x karratu. Vale, ala x bider 2x plus x karratu izan behar da 0. Orduan, hortik ateratzen dut. Ala x 0 izan daitekela, edo 2x plus x karratu 0 izan behar dela. Kasu honetan, hemen ez dago ebazpenik. Vale? Zergatik, ez dago zenbaki bat, ze nik ber zenbaki hori egiten badut 0 ematen direla. Vale? Orduan, kasu honetan, ber x berdin 0 daukasuenean, ez dago ebazpenik. Hori kalkulagailuan konprobatu alduzue. Vale? Orduan, honek ez dit ezertarako balio. Geratzen naiz behekoarekin, eta ateratzen dut isa kanpora. Eta orain, esan aldut isa 0 izan behar dela, edo isa menos 2 izan behar dela. Orduan badaude bi zuzen ukitzailea. Bata 0 puntuan eta bestea menos 2 puntuan. Vale? Hau gogoratu, ber x berdin 0 daukadanean ez dut ateratzen ebazpenik. Vale? Ez da existitzen ebazpenik. Vale? Orduan, x sub 0, 0 bada, ateratzen dut i sub 0 funtzioan ordezkatzen 0a. 0 karratu, bider ber 0, hau da 0. Vale? Orduan, lehenengo ukitzailea izango da i menos i sub 0, berdin malda bider x menos x sub 0. Hau da i igual a 0. Vale? Hau da OX ardatza i igual a 0. Orduan, justu ukitzaile bat ardatza da, baina bueno, izan daiteke. Zuzen bat delako, vale? Bien, x sub 0 menos 2 bada, ordezkatzen dut funtzioan, eta isa jarri beharrean jartzen dut minus 2. Minus 2 ber 2, bider ala menos 2. Hau da, lau ala menos 2, eta jaitziko dut beherantz, berretzaile negatiboa, vale? Vale, hau da i sub 0. Kontutan hartu, hau zenbaki bat dela, vale? Da zenbaki irrazional bat, eta ez dugu ordezkatuko bere balorea. Bere balorea da 2,7 ez daki zer, eta ez dugu jartzen dugu beti vale? Orduan orain jartzen dut ekuazioa. I menos i sub 0 berdin malda bider x menos x sub 0. Vale, hau da 0, orduan badaukat i berdin lau zati karratu. I berdin zenbaki bat, vale? I berdin zenbaki bat badaukat, zuzena beti da OX ardatzarekiko paralelo, vale? Orduan, malda 0 da, efectivamente. Ados? Vale, ba.
Bereziak dira ariketa hauek, bigarrenean badaukazu esponentzial bat deribatzeko, bale? Eta zuzen bat horizontala, eta lehenengoan badaukazue zatiki bat deribatzeko, bale? Orduan, bueno, oso politak dira eta bereziak, bale? Bale, pues eskerrik asko entzuteagatik, eta, bueno, hurrengo bideora arte. Agur.